Apa, Joseba, hemen gauz, otxandi Jon, Korostondo jatetxetik. Bueno, a ber, gaur zoz erritzen duen, eta a ber, jatetxe irakusten botzuet, eta ia zerre estentza zuen, Bale, venga, ala, jarraitu, torri. Bueno, honek baserrez honek ez dakigu ziur zenbat urte duk esan. Honek egur sarroketa, honek datau bezan 15. mendeku zila. Guk taberna moduen 21 urte deru dauz. Eta, bueno, ikustezuna moduen, egur sarrakin eta dana inde dau, eta, bueno, tresneriak eta hortu eta golengo lanabesak eta deukuz dekorazio moduen ipinite. Eta gero, deukuz beste jantoki bi, bata txikitxo haue, da beste bat barraurreko jantokizio esan da egun degune, eta horrek erabiltzen duz, egunero. Hemen, aste barruen eta holan, deuku eguneko menue, eta betiko platerak, egiten duz pizka, gure linio izi da. Aste burutarako, deukuz menu berezizek, eta karta gau bai. Ja, jantokizio ikusio, eta, sukaldatzera jongo gara, gaurko platera, osak, etorri eta jarraitu, bale? Hala, aurrera. Gaurren bihu, makailagon kokotxak, bollurre eta onjoakin. Platerraua da pixkat hemen, arraine eta mendiko momentu honetan mendizen dagoenik eta gauzai gozuenetarikue. Kokotxak, gure lagun bat, Jabitxu, Javi euren, elorrezioku, Apa, Jabitxu, makina. Eta, barek ekartezko arraine, laster hasiko direkiten. Etxe hau dana transformatea egurra eta iketzetara, dana ekologiko. Deko, aspaldi baten kendu genduen gaza eta kendu gendu zen danak. Orduan, momentu enten egurra eta ikatza. Oino moztu, sartan zulotu honetan, bere zan gaztaina gerretako amoldauduz gure zerera. Nik uste gitxi gora prest dauela. Ongo epeia ize prest dauz. Orduen hasiko naz, kokotxa eta daten. Onjuek, jarrikuz, bollurre edo trufa, el remate. Beren toketxo emotetzo beren guztu, plateran berotasunaz, atatetu iserditu egiten da, eta emoten dut beren usein aroma eta horretan guztizo. Dat pizkat, onju entzako tantaketxo bat, eta listo. Prest! Hemen gauz ja, gure plater honekin, eta, agurtzen azukaz, bakizu nun gauza, hemen Korostondo jatetxo txandizon, eta, ni laguntxukin geratzen naz, hemen platera bezkeiten, hala ba, honei!